Aitor, berriro, Arratsaldeon, pilotazaleok. Bai, gaur igual kirola munduan egongo gara, ezta? Bueno, gaur eta aurreko astean Eta horrengo astean ere bai. zurekin gaur rugbiz. Joder, me cago en 10, tú. Zuak rugbi Kirolari, ez duzu ikusi ala? Bai, ikusi dut, Ja. pasan astean. Ulertu zaitut, urrengo asteko programa ere kirolaren munduan izango dela. Bueno, hori ez dakigu. Eta Auskalo. zelan Aitor, zelan dana? Asteburuetan bekatu dut. Bekatu duzu, zergatik? Amurrion egon ziren kontzertuak, gaztetxean. Ta zinen Gaztetxean urteurrena. Ta Ez zinen nintzen joan. Ja. Horbekon ere egon zinen. Ez zinen Osea, joan. egon ziren kontzertuak, Ez eta ez zinen nintzen joan. Edatu nintzen, Lyon. Lyon, Guai, crossfiteroekin. Joder. Zingira, zingirazo, Es que gaur, joder, es que ya gaude kirolari. Horregatik, gaur, igual, batugu, no, gaur? Mimetizatzeko. Bai, gaur igual sartuko da, Sartuko da, bueno, etorri da gurera, Buffalo Bilal. Kaixo Bilal. Arratsaldeon. Hartu mikro, hitz egiteko. Bai, edo. Zeran zaudete? Ondo, eta zu? Ondo bai, egia sana bai. Esketzen dizue gonbi da. Eta juego Bare, hombre. Oso pozik gaude. Niretzako honor bat da hemen egotea. Bai. Naiz, ni Ez naiz da inbesterako, Bai, oso fan esata. Bai, naiz fan. Guzti, o sea, de todo. O Eh, sea, gustatzen zaidan gauza bat oso fan naiz. Vale. Ezin izan nahi, o sea, no puedo ser poco fan. Oso fan. Orduan, bai. Hostia, Pozik nago. ez dizut esan barkatu, parentesis, Vale. Horatzen duzu, Aimarrak edo zu bidea zenuela taldetik argazki bat, unibertsitateko aurkezpen batean, jarri zutela, adibide moduan, Gaztetxea, basteritxia, bai. Osea, bidali ziguten argazki bat, unibertsitateko klase batean, egin zutela como aurkezpen bat, eta jarri zuten como adibide bat, podcastei buruz tal, eta adibide bat, basteritxi. Bai, ja. Bai, Por la cara. master batean. Saspetxuak zarete, ja. Eta aurreko astean, egon nintzen tiporrekin. Bai, Bai, da, ni elenguzinaren Klasekidea. klasikidea, edo kuadrillakidea baia, qué épico. eta hori, Bai. Muy épico. No. Hostia, Joder. Ja. de loco. Nik gustatuko litzateke beste parentesis bat egitea. A ver. Ja, esan didatenez eta nik ikusi dudanez, zuk bronkano itxura, baina ezberdina ez daukazute, ez? Orduan, nik gonbidatu naizenez, ekarri dut nora opari txiki bat. No jodas. Opari Netan, txiki bat. hostia, lehenengo paria, Bai, leheno paria. Espero dut ez azkena, ez? Pero, Eta oparia ez da tonteria bat. Bueno, joder, Baina oparia. niretzako da oso simbolikoa da, eh? Bai, aurre. Zuet. Joder, qué épico tú, lehenengo paria, me cago en 10. A ver, ikusten da. Sí. Hemen kamera bat. A ver. Hostia, joder. Eskerrik asko. Eta Joder, baduzue hemen mi esker. hartzea. Bai, honesko. Bueno, ikusi dut Quintanakoak. Claro, es que nik ekarri dut, pues, es que Marrokoan oso espetxu bat dira. Bai. bai, De hecho, deitzen dira milfi. Milfi. Milfi, milojak, pues, lotura Bai. hori aukitu nuen nik txikitan. Ez dakit hori da la logika, baina bueno. Bueno, joder, hostia, eskerrik asko. Hostia, eskerrik asko, Eta nahi duzue probatu, Bai, bai, dugu, eta dugu, zuretzako. Probatuko ditugu, a ver. Ni badakit hemen Euskal Herrian ohitura dagoela. Hostia, milojak. cago en 10. Baina, hau da beste gama bat, Txorbiluko dizu. Bai. Hostia, onak, Bai, daude ona. Eskerrik asko. Ahora bai, bueno. Con la boca abierta y tal, joder. Tú, eskerrik asko, Ez, joder. Lehenengo paria, Niretzako da, joder. Hartu zuk, bai. Eta bat, gero hartuko dut, nahi bauzu hartu duzu probatzeko. Hombre, hartuko Nik ere dala. eskinean nago, Bo? hau niretzako da, como zuentzako txorizoa. Ja, Eguneroko ba, da. Zer zuen kanetxean, Ez, estetiko. erosi dut, eske hau ezin duzu, bueno, nik ez dakite hau egiten. Orduan, erosten duzu, pues, karnezeria halal batean. Karo, hor badaude. Eta, Zer erosi duzu laudekoan. Laudion, bai. Rasid deitzen da, oso majoa. Shoutout, Rashid. Sarau Rasid eta badakizue non erosi. Bai, promo. Ba, eskerrik Hori zein asko. da dagoena Ambulatorio paraíso txin ondoan. Bai, hori da. aki zen den. Bueno, nik uste dut bakarri dagoela hori. Bai. Lehen Carnicería zegoen, halal como tal. lehen zegoen bat, bengoa taberna ondoan, badakizu, zuaitza, Itxi du. itxita dago. Itxi du. Eta ez da hain Marrokoa zen pakistani bat uste dut. Bai. Eta beste kultura daukate eta beste janari mota batzuk, orduan, pues hau ez dut uste han aukituko duzuenik. Osegoen zukua. Eh? Osegoen zukua. Zukua? Bai, egon batean pasan nintzen hortik eta etorri zen
el dueño nire gana, eta esan zidan, ¿tenemos humo? ¿Quieres entrar? Digo, Eta joder, zuk, bai, vale. oraitzen duzu? Podcast superprofesional, Bai, no, Jade, Jade, como rey. Joder, Bilal, Ba, me oso cago ondo, en ba, la puta. ba, bueno, Eskerrik asko, igual, eskerrik asko. Zuei. ya que, bueno, ni, justo, azaldu behar dugu, Bilalek boxeo egiten duela, eta ja profesionalki konbatitzen, bueno, profesionalki, Oraindik amateur. ez, amateur, oraindik amateur, bai. Bueno, bai. Leicester profesionala, Espero dut, joder, Marroko esaten dugun bezala egin zahala. izala, A ver, ematen badu denbora hori. ba, bueno, azteko, nik, galetu nahi nizun, nola hasi zinen zu, bueno, badakit hasi zinela K bat egiten, no? Kickboxing egiten hasi zinela. Hori da. Eta nola hasi zinen zu, pues hori, kirol mundu honetan? Pues egia esan da, nik futbola, pues, mutil eta neska guztia bezala, pues txikitatik aritzen zara futbola egiten, pues, Bai. al final, es lo más fácil. Eta, bueno, ni nintzen pizka bat potoloa. Eta, pues, futbolean, pues, azkenean, pues, atezaina, akabatzen atezaina. Eta orduan, Bai. ezin duzu, pues, ez daukazu como mucho que... Ez duzu parte hartzen asko. Hori da. Eta, bueno, eske gero aurkitu nuen aukera Ugarten hasi hartzarekin, bueno, agurtzatzen dut agurtzeko hasi hartza, dandola nire mentor, osea, nik eman dit goak para volar, Bai. eta si no es por él, orain txebetan ez nago, ez nuke egongo orain nagoenean egiten. Eta, bueno, hasiera hartzarekin hasi nintzen egiten pizka bat K1, K bat, eta gero, pues, egon nintzen, eske da, oso kuriosoa zenik, hasi nintzen 17-18 urterekin, eta oraintxe bertan daukat 22 urte, orain dela 5 urte. Eta hasterakoan, egon nintzen urte erdi bat ikasten, K1, eta urte batean, ja hasi nintzen klaseak ematen. Joder. Orduan, pues, ere bai eskertzen dut hasierri, konfidantza hori emateagatik, eta, pues, nik, pues, pizka bat, hasteko ere bai, ematen, como, pues, ematen kirola hau beste pertsonei beste pertsonei, eta, bueno, gaur egun, pues, hemen nago, pues, kirola egiten, patikatzen, ere bai, irudikatzen, enseñando a todo el mundo, bueno, eta ere bai, ni ere bai nago pizka bat, como, aprendiendo de ello. Bai. Azkenean, duela gutxi, ireki zenuten, bueno, duela gutxi, ja dara Hiru urte, ja, hostia. bai. Ba, hostia, ni me acuerdo, esan zidan Beñatek, Buterrek, Bai, hori da. komentatu zenuela berarekin, ja irekiko zenutela, baina, bueno, esatearren, zuk daukazu hori da, hemen ni ondoan. naiz entrenatzaile Gorobelen, Bai. kirol gunean, eta, bueno, gonbidatzen zaituzte dotzeko, eta nahi probatzeko, eta, bueno, gara familia txiki bat, eta gaude oso lotuta, eta, bueno, lo que salga, pues tendrá que salir. Oye, ondo, Eta oso posik. Osea, ja ezagutzen du Teneko Sánchez, Markel Torralba eta guztiak egiten dute... Dira como mis hermanos. Bai, ez da? Bai, daude, egon ziren, bueno, beraik ez, baina egon ziren astuak hemen hitz egiten, ez? Bai, pasaren astean, bai. Beraik aritzen dira ere bai rugby egiten, ez? Bai. Ez que beraik egiten dute de todo. Ez que ez dut ulertzen. Boxeoa, korrika egiten ere bai, rugby, bueno. Ere bai agurtzen diet. Bai. Salaut ere bai, salaut. Markel, Kiri, Andoni, Hori da. Hori da. Oso ondo. Eta nola pasatu zenuen bat edo kickboxingetik boxeora? Pues barregarria da, ze, bueno, egon zen uda bat, orain dela 2 urte, egin nuen Ugarteko txapelketa, kirol txapelketa, futbol txapelketa. Eta, bueno, nik pues, lagunekin apuntatzen zara, pues, barre batzuk jasatzen duzu, eta zure etxera. Pues esen nire kasua, eta apurtu nuen belauna. Hostias. Kruzabelta minizkoa. Eta zen cirugía, osea, operazio bat egin zidaten. Eta handik, eske nik ja hasi hartza, de hecho, deitzen didate Búfalo, por hasi hartza, hasi hartza siempre ikusi zuen nire potentziala, ze nik eskuekin naiz oso... Indargunea nire eskuak dira. Osea, nire hankak, ahí estaban, de apaño, osea, estaban de decoración. Orduan, pues, nik, pues, operazio eta gero, egin nuen, pues, pizka bat, como, un poquito de autorreflexioa, eta llegatu nuen a una conclusión que era, pues, boxeoan aritu behar nuela. Eta, bueno, ikusi nuen oportunitatea, eta
hemen nago. Eta agia esan da, ondo noa. zoaz. Ondo noa eta pizkanaka. Nire arazoa zein da, nire pisua. Ni pisu haundia daukat, osea, zenbat uste duzu pisatzen duela? Ez que nik uste... Jose kompromesu, Zenbat, baina, bueno, Ez que egun batean hitz egin Da, genuen, tipiko honetaz, Buah, zenbat uste Es que duzu? Ez que ondo inoiz, zaude, pero el tema es que... claro, inoiz ez esan bitxo. dute nire pisua. Baina, zuek izan errealak, osea, Jo que sé, 1 kilo. vale, Eta bost. vale, pues me quedo flipando. Zarete lehenak, esaten duzuenak, osea, pisu ia zehatza, niri beti ematen didate 80 kilo, 85 kilo, eta nik oraintxe bertan 37 kilo. piratzen Hostias. dut. Claro, ja pisua. Bada. Eta Espainian ez dago hainbat borrokolari Ja. Hori pisu ze maila da hori? Heavyweight. Ja, Hori heavyweight. da heavyweight, ja. 35 baino gehiago. Ja, eta hori da heavyweight, bai. Nik aigatu naiz borgatzera 125 Hostias. kilo pisatzen duen borgai Ja, baten ja, kontra. Eta hori da pizka bat lokura. Que te encuentras unos murlacos Claro. Nire indargunean zen nire kardioa. Ja. Ni, imagina ezazu. Ja. Osea, eta bere indargunea zen potentzia. Eta azkenean amateur munduan kardioa irabazten du potentzia. Ja. Irabazten du. Gero profesionala beste mundu bat da. Eta profesionala ematen badizu puño bat potente, A tomar por culo. toma por culo. Amateur, como los guantes, dirán oso blandurriak, Bai. Bigunak edo. eta ez dute konektatzen baduzu aurpegian, ez zara deskonektatzen, osea, es como, notas Ja. como golpe bat, baina ez da hain gogorra. Profesionalan beste modu. Orduan momentuz estrategia da, geratzea amateurren. Momentuz bai. Momentuz bai. A ver, agertzen bada norbaitek que me haga bajar de peso. Norbaitek Buah. edo, bueno. Eta Algún zuk truco. nahi baldin baduzu. Ez. Osea, nahi dut, baina azkenean, jatea da... Claro, es que gero zuk egin behar dituzu cortes de peso. Claro. Osea, adosten duzu pisua, normalean. Adozten dugu pisua. Osea, txapelketa bada, ez. Mm. Baina borroka paktatuta bada, ere bai, paketatzen duzu pisua. Ja. Vale. Eta llegatu behar zara pisu horretara. Ja. Orain, amateurren ez bad zara gigatzen, pues, penalizazio gutxi dago, baina profesionalean behar zaude, eta ez baduzu pisua ematen, incluso denuntziak egon aldira entre medias, Eta milaka euro egiten dugu, Ez 1 euro edo... No, se pierde. Bai. Eta gauza... Ez que ja mundu hori da beste mundu bat, profesionala mundu bat. Ja. Ja, egiten ez da futbola bezala. Ja, pasatzen zara de fútbol 7 a fútbol 11, vale, dago ondo, notas cambio, baina eske amateur boxeoan edo beste arte martzial bakoitza de amateur profesionala, cambio ditxela. Ja. Niretzako, Ja. Ni iritzia da. Jo. Así que... Basteritxitik, defendatzen dugu kirola egitea, Bai. defendatzen Bai. dugu ondo baskaltzea, faltza eta dena, Hori da. baina ez dugu defendatzen Ozempic. Ozempic. Zer da Ozempic? Hori Da, da... estatu batuetan modan dago, da como pintxazo bat diabeteserako, baina zu pintxatzen duzu, asetzen zaitu, ez daukazu gozerik, orduan jendeak erabiltzen du argaltzeko eta. Gezurra. Bai. Una movida. Estatu batutara joan barran. Ez. Gezurra. Ez. Jendeak dauka como Horren arraso kontra pilo beti, bat, horren Jendeak kontra dauka beti. arraso pilo bat, Ze gero hartzen duzu, como... Bizioa edo, Bizioa eta ja. beste droga bat da. Bai. Eta ere bai, en contra del tabaco. Beti. Bai. Bai, hemen justo... Batzen dugu Jon ez dagoela. Justo bueno. Jon bakarrik fumatzen erretzen dugu. Bai, Ez dugu begira, erretzen. Jon, barkatu. Baina erretxea niretzako da bizka bat. Ja. Da como... Dañino, bai. Oso... Ados nago, garrantzitsua. super ados gaude. Ba hori, eta jarraitzen duzu zu ere boxeoa rollo telebistan ikusten duzu edo... Bai, jarratzen dut, ez hain beste ni gustatuko daitz, como a mí me gustaría. Bai. Bai, jarraitzen dut, ez que nik ez daukat denborarik, osea, banago, edo entrenatzen, edo entrenatzaile modua, edo gizarteatzaile modua Ja. aritzen orain, eta ez ez daukat denborarik. Eta movida hauek gainera ordutegiak, osea, claro, daukazu konbate bat goizeko 3:00. Adibidez, asteburu honetan, UFC. Bai. Vale. Goizeko 6:00. Adipin bet gehitzi. Bai. Ez que ezin dut, goizeko No, ezin duzu 6:00 ikusi, esnatu eta hori ikusi, orduan, edo ikusten dut reel batean, eta, bueno, pues, Ja,
ja ulertzen ikusten dut pizka Bueno, eta gero egotzen dutenean YouTubera full highlights, fights, o... Claro, full fights, edo highlights, hori da nire gehien kontsumizioa. Eta... Edo, ere bai, shout out al apoyo de los peleadores amateurs de locales. Bai, shout out. Sara, Bai. baina horiek normalean transmititzen dituzte internet Batzuetan bai, bidez? nik daukat lagun bat deitzen da Luis Baca, el cirujano, ere bai agurtzen diot. El Eta cirujano, el cirujano Buen deitzen da. nombre, buen Osea, nombre. el búfalo ez da hain ona, Hostia, ona es da. que cirujano. El cirujano da. Cirujano, es que egia da, el cirujano da el cirujano, osea, Sí, sí. merezi du zizen hori, Joder. Orduan, bera adibidez, orain dela gutxi egin zuten, abenduan egin zuten belada bat, Bilbon, Sandor Martin, Bai. borroka egin zuen, eta ere bai, Luis nire laguna, eta Dazon Dazonen. Bai. emitutu zenuten. Bai, eta oso ondo. Ez que normalean, osea, nire aitak adibidez bai ikusten duela boxeoa, baina ikusten du igual goizeko 3:00. En plan, Claro. te quedas hasta la mañana eta ordu horretan ikusten duzu, Claro. baina normalean hemen justo, en plan, pa que te pille bien, konbateren bat oso zaila da. Ez, oso zaila da. Osea, Egiten dute hemen Europan, UKen, edo Holandan, edo Alemanian, Bueno. egin behar dute, Australian uste dut, Ondo rapatzen du. bai, ondo rapatzen, bi bai, edo 3 ordu bitartez, uste dut. Bai, osea, Ja. bai, nik Zaki uste, zaiteke bai. bueno, ere batzutan, bueno, Abu Dhabi igual, Abu Dhabi ere depende, bai, ere hori Abu uste, Dhabi. hor Ordu bat bai, uste dut. no, dauz, 6-7 ordu, baina más o menos, osea, ikus alduzu, osea, adibidez, han konbatea bada, 7:00, pues hemen igual dira las 3 de la tarde. Bai, hori da, bai, Eta hori da, orduan hori da. baduzu denbora hori ikusten. Bueno, gero ya askotan hay que pagar. Pero bueno, Bueno. gero hay triquiñuelas, ¿no? Nik adibidez, Bai. Max Holloway eta Topuriaren konbatea ikusi nuen, Nik ere, piratón, nik ere bai. en un coche yendo Nire ustez oso oso garestia da. oso garestia da. El mundu hori... Eta, ezin duzu. Bueno, hori futbola eta guztia, Osea, Ja, bai. gara produktu bat, osea, hori da produktu bat, eta ez dut uste balio duenik hori. Pizka gutxiago, eske gero, adibidez, borrokalari bat, nik ez dudan ulertzen boxeoaren munduan, adibidez, Anthony Joshua, borroka bat, 80 milioi euro. Ja, Eske hori, ja, Jake egia Paul esan da, kontra. nik egiten dut borroka hori, eta ukitzen dut borroka Ja, egiten. no, Nik porque maite minuta nago kirola honetaz. Baina, si dirua importatzen bazait, kirola borroka batetan me voy. Ja, hombre. Eta bizitza más que hecha. Es que hor dago, osea, bereziki boxeo munduan ikuste dagoela, no, burbuila bat horren inguruan, de que batzuk irabazten dute la hostia, eta beste batzuek, nada, eta igual dago kalitate gehiago. Es que adibidez, pues hori, Jake Paulen kasua, zergatik dago youtuber bat, que ez dut uste txarra denik. Bai. Ez ona da. Egia esan da, orain ona da. Bai. Orain bai. Ona da. Orain bai. Azkenean pentsatu, bera, daukala mediku bat, Bai. trabatzaile bat, asistentzia osoa berarentzat 24 ordutan. Orduan, azkenean, eske es imposible que no seas bueno. Osea, Baina azkenean, saltzen du gehiago hori, bai. konbate hori beste batzuk baino, osea, igual, Terence Crawford, Bai, Terence Terence Crawford Crawford. kontra... Niretzat eta hainbat pertsonentzat, orain Momentu honetan munduan, onena. Baina igual, bere konbate batek ez du Jake Paulen konbate bat bezain asko saltzen, osea, se te queda... Terence Crawford ikusteko, bueno, azken borroka izan da Canelo, Bai. Caneloen kontra, eta momentu hartan ja hasi da nola bere izena ikusten. Ya fuera del mundo del boxeo, Osea, beste jende batzuk nola reconociendo a Terence Crawford. Es que si no es contra Canelo, es que inork ez da. No. Ja. No, eta oraintxe bertan da onena, baina eske Claro. bera da como oso tranquilito, en plan, como tal, bera ez da inmediatikoa, eta azkenean, a ver, orain ere UFC-en ikusten da, saltzen duena da, que repita McGregor. Hori da. Osea, Topuria adibidez, Igual. berak izan nahi duena da McGregor bat. Bai, tal cual. Saldu nahi du bere produktua horretak, que es muy bueno, bai. Azkenean, bueno, eta azkenean... Barkatu, McGregor bat izatea, McGregor izan delako makina borrokatzen, edo mediatikamente. Bai, hori izan da, mediatikoki, borrokalarik oberena. Oso ondo saldu du... Kentzen Mohamed Ali edo Mike Tyson hirugarren izena gehien entzunda, McGregor. Bai.
Baina- Eta ez bere kalitateari, o sea, por su calidad, sino porque es mediático. Claro, baina, adibidez, Muhammad Ali ez zen pertsona mediatiko bat, edo igual bazen, baina ona zelako. Bai, zen ona, ere bai zen mediatikoa, ez dakizuen, baina Muhammad Ali hori baino lehen zen Cassius Clay, Cassius Clay, bai. eta aldatu zen, musulmana bihurtu Bai, zen, bai, hori da, eta hori, pues, Ja, badirudi promo egin ezetz, zion, baina eske Estados Uniosen, estatu batuetan hori da oso mediatikoa. No, Ja. a ver, berak egin Ja, egia zuena, da, egia da. azkenean Muhammad Ali, nik uste, boxeo munduan da el que más, la Claro, gente, no, el o que sea, más admira, porque claro. azkenean, Mm. berak egin zuena, pues adibidez, civil rights mugimenduan, pues, afroamerikarren alde, pues, tia, eski izan da gehien egin duena, lan boxeo munduan, eta datu zuena, eta gero, hori, musulman bihurtzea, eta Claro. Muhammad Ali izena jartzea, eta nola, pues, izan zen como un desafío para, eta gainera egon zen momentu batean, uste dut, egon zen kartzelan edo kartzelatu. Hori Mike Tyson zen. Bai, baina Egon zen. Muhammad Muhammad Ali Ali ez dut uste, ez dut gogoratzen, uste dut ez. igual bidali zuten milira, inbeste equivocando. Hori igual bai. Hori gertatu zen. Bera, zu esan duzun bezala, niretzat, Muhammad Ali, igual me tiro un triple, baina niretzat, Bota. ez dago a la altura de Muhammad Ali, sozialki hitz Bai. egiten, O sea, él bera, o sea, ha cambiado muchas cosas. Bai. Munduan, o sea, gauza asko cambiatu du. Bai, no. Osa, ni ez dakit, osa, ez du jarraitu tipo hori, osa, ez dakit, osa. Eski ja ez boxeoan, ere bai, pues, Osa, badakit hori, sozialki, politikan eta sozialki oso politikaki aldatu zuen asko. oso presentzia Bai, handia Bai, izan du, presentzia handia eta izan ez dago, ez da agertu inoiz beste borrokalaririk que tenga tanta presencia, o sea, Ja. eta bera, como tal, pues hori, ikusten duzu, eta ez da, como, igual meti un triple, baina ez dauka esertzarrik, egin duena mugimendu on batengatik. Zen muy charlatan, hori bai. Bai, hori bai, baina, bueno. Hitz egin zuen asko, baina, begira, gaur egun pertsona guztiok, bueno, kirolari guztiok, nos emprendemos de esos vídeos. Ja. Bere podcastak, bere izkerak eta hori, guk Ta ikusten dugu gaur amateur egun. munduan tamen dago hori trastokin hori, bai. Bai, o sea, bai. Azkenean ere saltzen da como hori, saldu behar duzu ere... Nire ustez, eta bera, esango dut beste un popular opinion bat, ja, bueno, me tiro todo triple. Bota. Nire ustez, gaur egun, izan alzara, hain nahi duzunen hain ona, ez baduzu saltzen. Ja. Inoiz gaiatuko. Hain behar da txou pizkat. Bai, Bai, txou bada. pizkat, red sozialak, gauzak, igo, eta hitz egin más de la cuenta. Azkenean hori da lo que nos llama la atención, ez? Zuek ikusi duzue Ilia Tupuria borrokatzen. Bai. Bueno, edo aigatu zaizu bideoaren bat, edo Bai. bat, Bai. eta Ilia Tupuria gaur egun, o sea, ez da, porque da oso, da como McGregor. Bai, saltzen du asko. Egon zen garai bat, egon zela, como, yo que sé, pues garatu ez dakin norekin, eta, me pega un puñetazo Topuria. Bai. Bideo hori, bai. Rollo, beste famatu batekin, ez dakit, borkalaiaz den norbait. Bai. Eta hori. No, azkenean bihurtzen zara produktu bat, eta hori lortzen Hori da, eske, azkenean nik hitz egin dut Sandor Martinerekin, egon nahi Sergio Maravillarekin, eta ikusten diet, eta ikusten dut produktu bat. Ja. Eta horrela saltzen dira, osea, behek azkenean nik uste dute egiten dira, aigatzen dira etxera, kentzen duten bere maskara, eta beste pertsona bat dira. Osea, ateratzen dira etxetik, ipintzen dute maskara bat, eta esaten dute, bela, venga, saltzera. Sandor Martinek egin zuen egon zen Ibairen beladan, entrenatu zuen norbait. Hori da. Hori izan zuen kontxa asko, ez da? Begira, esango izu gauza bat. Sandor Martin nire ustez, izan da, askoz gehiago ospetsua, por lo de Ibai, Claro. bera borgatzen egiten duela. Bai, seguramente, bai. Nire ustez, Osea, zuk ez, galdetzen duzu ume bat, 15 urteko ume bat, eta ezagutzen du Sandor Martin, ze izan da como figura bat en los eventos de Ibai. Bai. Ze uste duzu Ibairen movida gui buruz? Ondo, nire ustez oso ondo, bai. Egia esan da, jendeak keskatzen da, baina azkenean, vale, ez da boxeoa niretzat, hori ez da boxeoa. Niretzat hori da, como un poquito, ¿cómo se llama? Hacer el teatrillo. Bai. Vale, o sea, fomentatzen dute, gero, pues, los influencers Bai. jaten dira gimnasiora, promueven los gimnasios,
eta entrenamendua egiten dute, eta hori guztia, azkeno, onura daukate, Ja. boxeorako. Justo Eta guapo dagoela, eh? Bai, eta Jake Paul ere, Jake Paul egin du gauza bat oso ona, ekarri du boxeoa femeninoa, opera. Ze bera, ez dakit ikusi duzuenez, baina Mike Tyson versus Jake Paul, borroka hori baino lehen, egon zen bi neskak borrokatzen, eta biak dira de lo mejor del mundo. Ez Ja. inork ez dute ezagutzen. Eta Jake Paul ipini zuen, han, como el previa Bai, al main event, bai. pues jendea ikusteko, eta niretzat hori, pues, Ja. txalotzekoa da. Bai. Ja, ja. Txalotzekoa. Bai. Ez nekien. Bai. Askotan, a ber, eske justo, barkatu, emakumeen konbateak, boxeon eta UFC askotan ikusten dira como algo más, tan ikuste publiko generalean, Claro. asko, bueno, nik normalen ez ditut ikusten, Osea, ikusi dut noizbehinka a Chey Weili hori bai Bai. ikusi dut porque es una puta máquina, Claro, eta bai. Najamunas hori bai, baina luego besteak, pues, amateurrenak edo haien izenak ez badute, eta nik uste haientzat igual mundu horretan sartzea zailagoa dela. Asko zailagoa. Eta asko hori bai dela, pues hori. Super guapo litzateke, rollo, Rubiok konpintxatu izana, eta orain batean dena asmatu, ezertaz enteratzen. Es que justo... Nik uste dut hori Bai, me gusta, asko ikusten du, eta gustatzen zait. Bai, guapo litzateke, Bai. Eta batean, jo que se, izen bat asmatu, eta... Una de la guztia... Soy Bilal, boxeo profesional de petanca. Ez naiz borrokalari... No, es que justo, justo etorri naiz horregatik, en plan, porque... Bai, claro, zenuen, bai. Justo, larrak ere maneja. Eta orduan, Bai. pues hori, gustatzen zaigu, eta eskean hori, me daba... Pues etorri zara egunen baten. Ja, baki, Sí, inoiz etorri zara, Ez. Egon Nik nintzen... ezagutzen dizut txikitatik, eta inoiz etorri zara. Egon nintzen duela urte asko, araban ematen zituzten Araban? klaseak, baina jo naiz igual bitan, sin más, de 3 low kicks y pa casa. Zuk klaseak ematen duzu, de K1? K1 eta boxeo. Eta boxeo ere. Biok, bai. Jende asko doa, no? Bai, pues, oraintxe bertan badago igual 50 pertsona. Zikin. Eta ere bai, esan diot lehen aitorri, Laudion augen dago boxeoa, eta K bat. Ze azkenean daukagu ere bai Basque Fight, dagoela Iker Blanco ematen klaseak, ere bai dago Wellnessen Jorge Bengoa etorri daia orain dena gutxi hemen ere bai podcast bat egitera, bere semearekin. Bai. Bai, ez? Bai, Eta gero ere bai dago Asier Arza, nire, Bai. Asier Arza, mundu guztia ezagutzen du, mekan ematen klasea. Orduan, azkenean ez da bakai nire gimnasioa, sino eske gara Ja, asko daude. union bat, eta bakoitzak ematen du bere gauza. Ez hori, lehen egon gara komentatzen, nik ez nuela ezagutzen beste gimnasioak. Claro. Osa, ni zure gimnasioak ezagutzen duen, hori, ni lagunak hor da bilako. Baina besteaz ez nukan idearik. Nik bai, nik ezagutzen dute amurri moneri dagoela. Autorizatu pizka bat. Bai. Zuk egon zara ere mitiko honetan, Blacks, Nik oraintxe bertan nago. Basaude. Ez que nik naiz entrenatzaile borobelen, nire ibilbide borrokalari eramaten dut Blacksen. Claro, hor entrenatzen duzu Bilbon. Bai, sarrikon. Han dago, nire entrenatzailea ditzen da Alex. Eta... Txarau Alex, txarau Blacks. Alex nahi du nik bajatzea pisua. Bai. Bueno, ez da erresa. Erabai daukat Arkaitz Gudari, Arkaitz Ramos, da oso ospetsua Bilbon eta Euskal Herrian. Eraman du MMA topera. Eta Luis Baka, oraintxe bertan da... Cirujano. Cirujano, bai. Da, oberena, niretzat oberena. Bai, soy fan. Joder. Txarau, Luis. Ni sartu nahi dut orain, ni frikada, ez dizudala bidali, baina, bueno, bidaliko dizut lehen. Osa, gero, esok ezagutzen duzu Armored MMA? Armored MMA? Zer da hori? MMA, baina... Ez. No, zaz arre. Guapísimo. Bai. Egin duzu noiz bait? Ez dut egin, baina ugartetik badago pertsona bat aritzen dagoela hori. No jodas. Bai, Dani Tojo. Bai. Pues bera, Egiten du momentu? Madrilen egiten du. ¿Qué dices? Eta oso top. Es que guapo dago, pero ahí sí que te metes hostias. Bai. O sea, boxeón eta MMA te metes hostias. Eta azkenean, pisua, zure korputza
pizaketa eta gehitu Bai, Armadura bai, eta zu- movida eta guztiak, armadura claro, dira claro. Claro, 35 kilo. claro, da Joder, pizka direla. bat tira de olla. Hostia, bastante harto, Bai, bai. zurekin, hostia. Pues begira mundua Joder, niku justo hori... Espectacular. Ba, eske, ikusi dut noiz baiten, pero no bai, kontrolo. bai, oza, ni agertu zait TikToken, pues, como, hori, pues, frikada Pues bat, eta, flipas. pues, niretzat, da, que gracioso. Nik ikusi nuenean Dani Tojo hori egiten zuela, nik izan nuen. Dani, tío, te aburres demasiado. Estás loco, estás Bai, loco. bilatu beste gauza bat. No te gusta la petanca? Shout out Danitojo, Salau Dani Tojo Seguro. izan dare bai hautxuloko Segura. barra Wallapop Bai. segurata. Eta nik hartu nuen bere releboa, Ah, no jodas, Bai, claro, bai, claro. bai. Hostia, dara matu zu urte asko. Es que nik laudion, nik beti esan dut. Ez ba naiz suspetsua de los niños, de los señores. Y si no es de los señores, de los chavales. Es Bueno, que... orain te bertan seguramente de los señores bastante. Bai. Es que nire haitzulo, banago, eguno, osea, asteburu osotan haitzunon. Eta gero, asteburu, ez, astean zehar, Bai. goroberen ematen klaseak, orduan, pues... Joder, chaval. Ezagutu tiempo. aldit, zure amama eta zure Ya, semea. ya. O sea, Joder. es una cosa... Claro, ya andara matzazu, hiru Lau urte, bai. Da hiru goroberen, hostia, chaval, Hemen, morgotar bat fakturatzen Espainian, betianik, gero ez esan aquí que no facturamos, Inor lapurtu gabe, inor lapurtu gabe, oso importantea, eta altxatzen Euskal Herria. Aupai, Apai, chaval. Ez beste Euskadi. leku bat, baizik Euskal Herria. hori, Joder, hori. es que, hori ere, igual, hau da, en plan, más controversial, baina, Bai. en plan, nik Bo. ikusi dut, en plan, honekin Bota. lotuta, baina, Bai. ikusi dut, osea, adibidez, justo boxeo eta UFC munduan daudela como bi mundu. Bai, El mundo fascista, bai, porque badaude, en plan, badago. sitios fascistas, eta el mundo normal, ona, antifascista dena. Bea, esango dizut gauza bat, nik ez dut horretaz sartzen. Bai, Politikoki ez naiz asko sartzen horretaz. Ezagutzen dut gremio horiek, baina eske ez du berdin dit. Eske niretzat hori da como pendumos ere bai. Sí, de Pizka putos bat, locos, bai, de putos locos. locos. es que hori, bai, Ze gero es lo que tú dices, parkatu, que no sé. daukazu coach, daukazu King of the Streets, eta hori da pizka bat kontroversial ere bai, que borgatzen dute bueno, aparte de que les gusta, se daukate como unos ideales. Bai. Eta nik ez dut konpartitzen. No, beto. Es que nik hori, pues, adibidez, gauza horik ikusi ditut, eta es como, hostia, es que, No. badago en plan rollo hauek que dices No. bastante harto. Jendea dago zoak. Muy loco, muy Osea, loco. locura bat. Hori, egizue entrenar en Gorobel. Hore, gorobenen bai ala bai, bai ala bai. Bueno, Hauei ez diegu xaraut egiten, No, hauei ez, a los nazis nada. Nazis ez, gorobel. Gorobel bai, hori bai. Ba oso, ondo. Ez madaramagu, ordu erdi, Ja, ordu 32 erdi. minutu. Bueno, igual, izango dituzu Leicester kombateren bat, o? Pues begira, asteburu honetan... Promo, Bilal, promo. Promo, venga, ba. Martxoak 7 eukiko dut txapelketa bat, Mondragonen. Mondragone. Bai, gonbidatzen dut jendeari etotxean, nahi badu. Eta txapelketa horretan, da kuriosoa, ze alabez que una txapelketa izango da borroka paketua. Osea, paketu dut borroka bat, non ipintzen dugu jokoan, Euskal Herriko txapelketa. No jodas. Bai. Joder. Osean, amateurren, bai. Qué guapo, tú. Bai. Hostia, ba, sorte hon, tío. Bai, a ver ateratzen bada, ze nik uki dut arazo asko, ze paketatzen duzu borroka bat, eta pues geratzen denean bi aste, pues kantzeratzen. Ja. Kantzeratzen da. Eta igual uki dut 7 horrelako Joder. situazioak, eta Bai, es como pizka bat de, tío, ya basta, ¿no? Ja. Osa, jendearekin izan daiteke, osa, borrokekin izan daiteke zu klasean proiektuekin bezala, rollo egiten duzu azkenengo momentuan, eta batean konturatzen zara ez dizula denborarik emango, eta esaten duzu, ba, pues penko. Nire ustez ez da hain... Jendeak ez du usten, como azkenengo momentura... Ez. Zuk, ja, jakitzen duzunean, borroka gengu duzula, ja, zure burua, txipa, Klik. klik egiten du. Eta ja, ez duzu lo egiten, beti izerditan, pentsatzen nola izango den borroka, edo kau bat egingo duzun, ala kau bat jasatuko duzun, eta, bueno, zure pentsa, el pensamiento es lo peor. Bai. Osea, hemendik pasatzen da, Dana. Dana. Eta uste dut hori ja da nola proiektua. Eta handik hasten zara ja preparatzen. Mentalki, fizikoki,
Baina gero dago, Beti esan da, boxeoa dela disiplina eta... bai. Bai, ezta? Bai, nik esango dizu gauza bat. Eta honekin ja uste dut esaten dut guztia. Nik esketzen dut nire bizitzari, boxeoa nire bizitzan agertze, por aparecer. Ze nire ustez, boxeoa eman dit bizitza. Ja. Eta, ojalá, mundu guztia, le aparezca en la vida zeo zer Bai. que le llene. Eta que te dé motivos a vivir. Ze, eske, azkenean, nik esnatzen naiz, eta nire lehenengo pentsaera da boxeoa. Eta joaten naiz lo egitera, eta nire azken pentsaera boxeoa da ere. Eta, niretzat hori da importanteena. Azkenean, esnatu bat zara eta lo egin behar duzu con un objetivo. Y contento. Hori da Joder, importante. Son dago, son dago. Bai. Osea, niretzat horregatik. Osea, gaude gaur hitz egiten, boxeo disiplina, super serio dena tal, eta aurreko astean hitz egin genuen, rugbia, farran ateratzea, Nik egin nuen, etorri zinen? Egin zuen. Ni egin nuen, Egin zenuen. nire kabuz gaztegin. Bai, agazten, Vitoria, bai, urte bat. Ojo. Eta zaraut al rugby. Zaraut, algaztegi ere bai. Eta gazte ere bai. Hori da. Joder, qué máquina, qué máquina. Bai. Sondo. Pues nada, joango gara maitzen. Bai. No? Bai, 36 minutu ja. Niri pasa, Volando, bai. Claro. Oso gustua egon naiz. Eskerrik asko. Bai, zuei. Eskerrik asko etortzeagatik, eta... Azkenengo shoutout. Bueno, eskerrengo zaraut, a ver. A ver, San Plazak. Hostia. Foser, tío, Foser. San Plazak. Inciso. Bueno, ez dakit, supongo, hau da maiera, hau jende Amaiera, gehienak ez Dale, dut, dale. Baina, bueno, supongo, ikusi duzuela, urrengo larunbatean, Lio Tabernan, San Blasak ospatuko dira, txerdeoa. Mesedez etorri. Mesedes, Mesedez. Edo egungo duzu borrokan erekin. Cuidado. Esparrin. Esparri, Kontuz, Ba, hori. Eskerrik asko Bilal. Zuei, konbidatzegatik. Sorte Ikusiko on... gara laster, ez? Bai, Seguramente. Seguro. Edo Aitzulon, edo Bai. el Lion, ikusiko gara, fijo. La Unión fijo, ez? Edo igual Bueno, Gorobelen? Eh? Edo Gorobelen? Edo gero Edo bere. gorebe, gauzatxoak, Etortzen dira. Gauzatzak datoz. Ba, bueno. Venga, agora, Asko eta sorte on. Vale, agur.